Non ikusi duzu ikusminik handiena edo argitartzeak non izten dago jentea harridurarik handienaz? Hombre, Dani duke bere zera, Dani duke bere... Orduan jente atentzioa ditutzu, ez da? Bai, claro, hemen baino geixaz, hemen zan asko ikusi dan, ba, inok ez dutzen hain beste importantzi moten. Baina hemen pereunak 300 kilo, 300 kilo, bueno, vale. Baina eskeniak horretzen nuke Karakasen nire bainien, periodiko ditukan guek, baina amigoan dobli. Osa, hiru kriston periodiko txarru. Ba, kanpo dituke rezerko bat, ez da? Ba, rezerkotik kanpo urten da joan bolie. Ni boli jasotzen. Da boli urtetzen joan, rezerkotik kanpora kanpoko portadako periodikoan. Da, los formidables levantados vascos actuarán en Caracas no sé qué. Hostia, da, kartu este kanpatek da. Mira, tu, da, hostia, behitze bat, hostia, no? Bola zarrak, claro, kartiko nan rueda de prensa godi juen. Eta bola zion zementos juen. Kubiko zementos juen, eta zeindu zementos juen. Da, boli egin, jo, rezerko urten da kanpora. Da, hon lehenengotan, mote duzek, kriston, zerbun mote duzek, estatu batutan, boize gudok, larre hostia. Baina, han euskaldun asko dago. Bai, baina bertako asko gutun duk. Bertako amerikano asko gutun duk, bai. Bai. Jaialdik erraldoina, boizekua. Jente egin batzen dagoena? Bai. Zenbeten aurrean ingo zendunan? Ez da gitzen bat izan gozun, baina jente asko gutun dara. Oin folklore bialdu asko bihurtu da, Ni agunitze oin dela untxe bosturte, 2015 alabiakin. Eta, galdu da barek, vamos. Horten abarri da, Segulo junestanak, nahi eta loi bat, dana doiz. Baina, ni oin, ez da zelan bez. Nik izaututena ezautute, buah. Euskeraz, han euskeraz, manda.